blog bat egin behar izan dugu. Tutorial honen bidez, blog hori sortzeko jarraitu behar ditugun pausuak ikusiko ditu. Lehendabizi, Googleen blogger idatziko dugu. Ondoren, bigarrenez, blogger de Googleen klik egingo dugu eta horrela blogger.comen sartuko gara. Hirugarrenez, sortu zure bloga orain geziaren gainean klik egin ezazu. Bloga sortzeko 3 pausuak egin ahal izateko. Pausu horiek honako hauek dira. Lehena, Google kontu bat sortu. Horretarako, lehendabizi zure korreo elektronikoaren helbidea jarri. Bigarrenez, helbide elektronikoa berriz jarri. Hirugarrenez, pasahitza sartu 8 karakter dituena. Laugarrenez, zure izena agertu. Ondoren, ordenagailua jarritako letrak berri idatzi. Ondoren, kondizioak onartu eta jarraitu hori eman. Pasahitza sartzeko arazoak jartzen badizkizu, berriz ere zure pasahitza sartu. Eta pasahitza berri idatzi. Ondoren, ordenagailuak emandako letrak berri idatzi eta jarraitu hori eman. Horrela, bloga sortzeko bigarren pausuran sartuko gara. Blogari izena jarri. Lehendabizi, blogaren titulua jarri. Ondoren, blogaren helbidea jarri. Ordenagailuak emandako letrak berri idatzi. Eta jarraitu hori eman. Eta azkenik 3. pausua. Plantilla aukeratu, edozein aukerak dituzunetarik, eta jarraitu hori eman. Eta azkenik, berriak argitaratzen hasi ahal zara, zure bloga sortuta dago.